Kaixo, ariketa honetan planteatzen dizkigute 3 egoera eta galdera da ea lana egiten den. Orduan, lehendabiziko adibidean proposatzen dutena da halterofiliako batek eusten diola gorputz bati, bai, 2 metroko garaieran 4 segunduz. Bale? Gogoratu lanaren definizioa dela, V bikoitza, work, ingeleraz, bai, dela indarra eta desplazamenduaren arteko biderkadura eskalarra. Eta hau garatzen genuen modu honetan. Indarraren modulua positiboa, bider desplazamenduaren modulua beti positiboa, bider beraien arteko angeluaren kosinua. Horrek esan nahi du, hauetako bat 0 baldin bada, ez dela lanik egiten. Lehendabiziko adibidean, ikusten dugun bezala, pertsona horrek indarra egiten du, baina desplazamendurik ez dago, delta R 0 denez, ondorioz, egindako lana 0 da. Hau da, hauetako bat 0 baldin bada, ez da lanik egiten. Bigarren adibidean, daukagu malgukiari eusten diola pertsona batek 10 segunduz, orduan indarra dago, baina berriz ere ez dago desplazamendurik. Ondorioz, delta R 0 denez, lanik ez da egiten. Eta hirugarren kasuan, C kasuan, pertsona bat patinatzen ari da, horrekin esan nahi digutena da marruskadura indarrik ez dagoela. Eta gogoratzen baldin baduzue, Newtonen bigarren legea, edo lehenengoa nahi baduzue, daukagu indarrat berdin masa bider azelerazioa. Baina hemen azeleraziorik ez dagoenez, indarra berdin 0. Orduan, hemen hirugarren kasuan, indarra 0 denez, egindako lana 0 da. Badakit hau kostatzen zaizuela ikustea, baina imaginatu gaudela fisikoen mundu ideal horretan nun marruskadurarik ez dagoen. Orduan, marruskadurarik ez badago, eta horretarako beti imaginatzen dugu izotzaren gainean gaudela, bai? Orduan, ez dezu indarrik egin behar. Badago beste adibide bat, nun, eta ez digute aipatzen, baina beti jartzen dugu, pertsona bat maleta bati eusten dionean, bai? A ber, nire marrazki famatu horiek, bai? Hemen, pertsonak eusteko egiten du goruntz, bai? Eta ibiltzen ari da aurreraka, imaginatu, horrela. Indarra eta desplazamenduaren arteko angelua 80 denez, orduan, kosinu 80, kosinu 80 0 denez, hemen ere lana 0 da. Ez da lanik egiten, gogoratu beti juletan. Ados, eta hau da dana, edozein zalantza baldin badaukazue, mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Gero arte!